Baloiaren atzetik doaz hogeita bi Jokaldi bikainak da hamaika opari Futbolaren munduan kontu zarugari Ez gara jalda ezagun bertain jokalari Zoropila, zoropila Ostiko talokazpilaz Arratsaldeon denoi, hementxe gara beste behin soropilean. Arratsaldeon, Jose Mari, gaurkoan dagoeneko ez dakit zenbagarren saioa den, naizari begiratzen zenbagarren saioa den, baina badakidana da, gaurkoan apirilak 15 dela, Erre Koparen finala laster iritsiko dela, 3 egun besterik ez dira falta, eta okerrez banago, Jose Mari, oraingoan bai, biak bertan izango gara, arratsaldeon. Arratsaldeon, Josu, bai, nik ere egia esan kontu galduta daukat, errepasatuko dut eta esango dizut, gero saiotik kanpo, zenbagarren saioan gauden, baina bai, larun batean Kartujoan Realak, ez 5 urte eta gero, ez da 2008ko edizioa izan, 5 urte eta gero kopako final bat jokatuko du berriro ere, oraingo honetan zalegoarekin eta bertan egongo gara, azken momentuko ez beharrik gertatzen bada, ez bada, Euskalo, orain bakizu. Aireportuetan grebak, gero ez dakit, agian kotxean zulaturen, da Euskalo edo zer pasa daiteke, baina printzipioz larun batean bertan, egongo gara. Bai, espero dugu ez behar handirik ez izatea, behar bezala denborarekin iristea Sevillara, baina zuk esan duzu, bidaia dexente polita da, Donostiatik abiatuz gero Sevillara kilometro dexente dira, zakit zure kasuan zehazki zein den zure planina, noiz aterako zaren, nola joango zaren? Bueno, ez dakit, hemen nire planina zalaretzea gustatuko litzaidaken, badakizu Josu jarraitzaile asko ditugula eta gero paparazziak atzetik ditut, egun osoan, baina, nire azalduko dizut. Bihar goizean goiz Kanarietara joango naiz, Lanzarotera, hain zuzen ere. Ara, ideia berezia beraz. Bai, han bertan pasako ditut osteguna eta ostirala osorik, eta larun batean goizean goiz, arazorik ez badago, hegazkinean, goizeko 10 aldera Sevilla helduko naiz. Eta gero buelta, igandean, kotxean, beste lagun batzuekin, eta hori izango da, printzipioz nire planina. Bikaina, beraz, Sevillatik pasako zara, baina lehendabizi hor Kanaria Ruartetara bisitatxo bat egiteara ibeian gara ditzen zait. Nire Akaso kasuan Moreno, ere... akaso Moreno itzuliko naiz, Sevillara larun batean, eta ez dakit, ni ondo ezagutuko nozun kalentikan, baina ikusiko dugu. Ez zaren beran duristen, badakigu Kanarietan, ordu bete gutxiago dela, ez Egia da. da hor arazorik ordutegiarekin. Nire kasuan Bartzelonatik Donostiara etorri nahi, dagoeneko Donostian nago, eta hemendik lagunekin joango gara. Lehenik eta behin, ostiral arratsaldean Salamankara, eta bertan egingo dugu gaua, Salamankan, eta larun badu goizean goiz, Salamankatik Sevillara joango gara. Baina pixka bat, hau galdetzen izun, Jose Mari, azken egunetan, sare sozialetan ikusi dudalako, eta benetan, proposamen eta nolabait web horri oso interesgarria iruditu zait. Zehazki Twitterren niesemenan izena duen pertsona batek egindako web horri bat da, eta izena ametxenbidea.eus da. Zehazki, realtzaleek Sevillara iristeko egingo duten bidaiak bertan jarri izakete, ez? Beraz, zuk eta nik ere bertan jarri izakegu, esaterako zure kasuan Donostiatik akaso Kanaria Ruartetara joango zarela, eta gero Sevillara, baina dagoeneko Bale. web horri honetan 600 pertsonak baino gehiagok egingo duten, finalera iristeko egingo duten bidaia hori eskegi dute, eta esan behar dizut, bidaia oso luzeak topatu daitezkela, eh? Hemen imaginatzen dut baten batek kaso egingo ez duen bidaiaren bat ere ipiniko zuela, baina esaterako
dagoen bidaiarik luzeena Mikel Montorok egingo du, Sydneyetik, Australiatik, Ara! eta guztira 23.8laurogeita egin beharko ditu, eta gainera, aukera, bueno, web horri honek ematen duen aukera bat da, ba, egingo dituzun eskala guztiak ere ipintzea, ez? Eta Mikel Montorok dio, Sydneyetik aterako dela, ondoren Japoniara joango dela, Tokion eskala bat egingo du, Mhm. beranduago Errusian beste eskala bat, Moskun zehazki, oraindik beste pare bat eskala geratzen zaizkio, lehena Norvegian, Oslon, Jode. bukatzeko azken aurrekoa Madrilen, eta azkenik Sevillara iritsiko da. Berak dioenez, dena hegazkinez egingo du, baina 24.000 kilometro horiek egiteko eta eskala guzti horiek egiteko, esango nuke, grabatzen ari garen momentu honetan, dagoeneko Sinaietik atera dela, gure Mikel Montoro laguna. Ostia, benuen ezagutzen kontatu duzun herrialde hau, eta ba, bueno, Mikel Montoro bezalako realzale gehiago munduan behar dira. Enekien, ba, bira gero sartuko naiz, pixka bat behiratzea. Ostras, Sydneyetik Sevillera iristeko egia esan sekulako odisea da. Oslotik pasata, eta, bueno, pinguinoak bisitatu, gero Sevillan ba, beste animali, Australian erutziko ditu atzean batzuk, berez, bueno, sekulako bidaia, ba, gero bida sartuko naiz, Bai. Beste pare bat ere eta bai, komentatuko dizkizut. ametxen bidea esan duzu, ezta? Ametxenbidea.eus, hori da. Beste Vale. pare bat aipatzearren, kutsiren bidaia zehaztuko dizut. Kasu honetan Gutxi. kutsi Filipinasetik irtengo da, Manilatik, Jode. hiriburutik. Ondoren, hau ere Tokiora doa, Japoniara. Akaso gaur edo bihar realzalez beteko da Tokioko aireporturen bat, nor daki. Bai. Hortik ere Moskura joango da, Moskutik Londresera, Londresetik Malagara, eta azken geldialdi horretan Malagatik Sevillara egin beharko du. Berak dioenez, ia dena esan nonke hegazkinez egingo duela, baina azken bidaia hori ba, autoz egingo du eta guztira 16.018 kilometro egingo ditu. Beraz, bueno, kutsiri ere besarkada handi bat, eta azken bat aipatzearren Groenlandiatik ere irtengo dira, realtzaleak. Bai, Pare badio. bat bidaia hemen eskaini dituzte, eta hemen bai ibilbidea pixka bat zuzenagoa da. Andonik esaterako esan du 4.252 kilometro egingo dituela. Mhm. Groenlandiako hiriburutik aterako da, Nuuk da Nuk. Bai. hiriburua. Bertatik egia da bueno, eskaintza handia dagoela esaterako Danimarkara joateko, beraz hemen Andonik egingo duena zentzuduna da, zuzenean Mhm. Groenlandiatik Kopenhagera joango da, Danimarkara, eta bertatik zuzenean Sevillara. Beraz, esango nuke Andonik ondo antolatu duela bidaia, Groenlandiatik Sevillara iristeko eskala bakarra egingo du, Danimarkan, eta hori 4.000 kilometro egingo ditu Andonik. Bueno, bidaia erosoagoa, komatxo kakotx tartean, baina, bueno, alare bada luzea, eta Groenlandiatik, Andonik ez dakit zer egiten duen Groenlandian, Sevillan aurkitzen badu galdetuko diot. Baina, nola esan duzu aurrekoa, barkatu bere izena? Andoni eta bestea kutsi. Kutsi. Eta gero etorri zait, saio batean aipatu genuen, San Pierre eta Mikeloiko taberna, eta nola zenangoa? Kutsi etzan ere hango jabea? Ez nahi Bai, gogoratzen. eh, Kutsi zen ere, ez ait- dakit egin nuen. ait- aitortu behar dut, kutsi izena esan dudanean, burura zerbait etorri zaidala, Bai, ez niri ere, dakit bai, ez dakit zehazki hori zen. hori zen, baina bai, kutsiren taberna izango zen, behiratuko Ez dut naiz gogoratzen, kutsi momentu dut, batean. Badakit San Pierren zela, eta zehazki, aurkitzen dudan. bai, eske, Ez, txetxo zen gure laguna. Txetxo, barkatu, kutsi, txetxo, bai, txetxoren txokoa, egia, da, bai. Bisitatzeko pendiente daukago oraindik. Momentuz, San Pierre eta Mikel Onuartetatik ez da inor aterako. Bueno, oraindik denbora dago, azken momentu arte ikusiko dugu, baina. Ondo, Bueno, ondo baina, legoke, egia esan. egia da, akaso, bueno, nik ere orain dela gutxi ezagutu dela webgunea, eta agian txetxo dagoeneko irten da, San Pierre eta Mikel Onuartetatik, baina ez du ezagutu, ametxenbidea.eus webgunea, beraz, bamendik, balki gutxetxok entzun ohi duela soropila, beraz, saio hau ere entzuten ari baldin bada, ziur eskalaren bat egin beharko duela, ba, animatzen diogu ez, hemendik, jarri ezala bere ibilbidea ere ametxenbidea.eus horretan, eta, bueno, benetan, bidai interesgarriak topa egitezkelako.
Bai, egia esan, bera, gero esan bezala, gero sartuko naiz weba kuskusiatzera, eta ea ze historia polit aurkitzen ditugun, eta bueno, agian gure ere, jarri dezakegu auskalo. Bai, nik nerea jarriko dut, ez da beste munduko bidaia bat, baina, bueno, web horri honi ere pixka bat indarra emategatik, ba, hortxe, nerea ere jarriko dut. Eta, eta orain pixka bat bai, webgune honi bere tartea eman ondoren, erre kopako gaiarekin aurrera egin dezakegu. Gero pixka bat saioa bukatu baino lehen aipatuko dugu, ba, bueno, 3 egun barru izango dugun finalaren gorabehera horiek edo aipatuko ditugu, nola iritsiko den Reala, nola iritsiko den Atletico de Madrid, baina ondo baderitzozu, ba, pixka bat lehenago, Euskal taldeek erre kopan izan duten historiare pixka bat errepasatu dezakegu. Egia esan, Euskal talde esentek irabazi dute erre kopa, egia da, guztien gainean talde bat nabarmendu behar dela, Atletikek kopa ikaragarri pila irabazi dituelako, baina hemen ere erre kopari dagokionez bereziki erre kopako lehen urte horietan, bueno, gorabehera dexente aurki ditzakegu, ez? Esaterako Athletic Klubek bere webgunean dio 25 txapelketa dituela, eta Espainiako Federazioak aldiz dio 24 dituela. Beraz hor, ikamika dexente daude, eta horietako bat da, adibidez, Atletiken palmaresa. Zergatik gertatzen da hau? Ba, bueno, federazioak bere horretan erre kopa 1903 urtean sortu zuelako, hori dio, Mhm. baina urte bete lehenago jokatu zen beste txapelketa bat antolatu zen, eta bertan Athletic Club garaile irten zen, egia da erre koparen aurrekaria zera, txapelketa hori, baina ez zuen zehazki Espainiako Futbol Federazioak antolatu, eta Atletikek erre koparen aurrekari bezala hartzen du, beraz bere burua txapelduntzat hartzen du, erre kopako txapeldun, baina federazioak dio ez, lehen txapelketa 1903 urtean jokatu zela, hau ere Atletikek irabazi zuen, Madrilen aurka 3-2, Mhm. Castellanako hipodromoan, Madrilen, ziur aski hor Odriozolare ikusle moduan izango genuen, garai hartan, baina esan bezala, lehen ikamika horixe da. Palmaresari dagokionez, Atletikek dio 25 dituela, eta federazio dio Atletikek 24 dituela. Bueno, hori gertatzen da askotan, ba, txapelke garaikurrekin, 8 urteekin ere badorrelako arazoak talde batzuekin, ba, bueno, Atletikek hala badio, ba, bueno, Atletik kaso egingo diogu, ez dakit, garai hartan Espainiako Federazioak nola funtzionatzen zuen, gaur egun ustel xamar, beraz, garai hartan ere, etzen asko hobeto, hobea izango, beraz, ba, bueno, Atletiko 25 nahi baditu, emango dizkiogu, ez dakit. Bai, zalantzari gabe. Hamasei azpitxapeldun, bueno, hamaseitan izan da azpitxapeldun, eta guztira 51 final jokatu ditu. Ikaragarria da datua. Real Madridek ere 51 final jokatu ditu, eta final gehiago jokatu dituen talde bakarra Bartzelona da, 53rekin. Baina beste euskal talde batzuk ere, bueno, irabazi izan dituzte erre kopak. Akaso, esango nuke gehienek ez dutela jakingo, Irun aldean bai, noski, bertako zaleek ondo dakite Real Unionek 4 kopa dituela, ez da Bai? makala, ez da gutxiago ere, baina hemen ere badu polemika txiki bat, Jose Mari. Zergatik, Real Union kluba bere horretan 1915 urtean sortu zelako, baina lehenago Real Unionen aurrekari izango zen taldeak, Racing Club de Irun taldeak, ba, 1913 urtean, erre kopa bat irabazi zuen. Beraz, nik esango nuke palmaresean, bueno, Real Unionek ere argi adierazten duela 4 erre kopa dituela, baina Mhm. hemen federazioak ez dakit zehazki nola egiten duen banaketa. Wikipedian esaterako jartzen du Real Unionek 3 txapelketa dituela, eta aldiz Racing Club de Irunek bat, baina, bueno, hemen web horrian esaterako, Real Unionen web horrian sartzen bagara, Irungo taldeak argitzen duena da, futbolaren jatorria Irunen 1902 urtean kokatzen dela, bertan Irun futbol taldea sortu zela, baina ondoren futbolaleko arlo hori izateaz gain beste kirol batzuetara egokitzeko beste klub bat ere sortu behar izan zutela, hori horrela 1907 urtean Irun Sporting Club izena hartu zuen talde honek,
Aha. baina bertako sozio bat, edota Irun Sporting Kluben zegoen sozio bat ez omen zegoen ados erabaki honekin, eta hori horrela, kluba bi zatitan banatu zen. Alde batetik Irun Sporting Kluba, eta bestetik, Racing Club de Irun, ez? Hori sortu zuen. Talde honetatik atera zen bazkide horrek, ASER omen zegoen, ez zitzaion Vale. gustatu erabakia. Beraz, hortik atera zen, eta Racing Club de Irun taldea sortu zuen 1908an, eta 5 urte geroago, RE Kopa irabazi zuten. Hori bai, 1915ean dagoeneko, bi klub hauen artean zauden ikamika horiek guztiz ezabatu ziren, akordio batera iritsi ziren, eta bi kluben arteko fusio bat egin zuten, gaur egungo Real Union klub hori lortzeko, nolabait sortzeko. Beraz, bueno, nik pertsonalki lau Kopa emango nizkioke argi eta garbi Real Unioni, Bai, bai, baina, bai. bueno, hemen federazioak eta bakoitzak izango dugu bere iritzia, baina esan bezala, batez ere, 20. mende hasierako urte horietan, kluben jatorria eta historiarekin lotutako historia eta ikamika asko ditu, askotan ez da zehazki erraza klub baten hasiera non dagoen kokatzea, baina Real Unionen kasuan, lau kopa dituela esan dezakegu. Bai, agia esan nik uste dut baietz. Historia hori kontatu dute, baina, bueno, eskere duela 100 urte baino gehiago kontua dira, eta talde Bai. batek, bueno, talde bat bestearen laguntza sortu zen, edo bueno, horrelakoak, asko ere, asko, bueno, bere moduan, ez, azkenean talde baten jarraipena dira, eta bai, nik ere Reunioni lau emango nizkioke, azkenekoa 1924 urtean, uste dut lortu zuela, eta bai, Reunion ere, bueno, garai hartan, egia esan, Espainiar estatuko talde handietako bat zen, eta egia esan Kopa de Xente irabazi zituen, Real Mm. Madriden kontra, Atletiken kontra, eta bai, garaietan talde handi izan dako, eta gaur egun, Kopa horieta zarro egoteko moduan, ondo, iruditzen zait, behaien Palmeresean lau kopa dituztela esatea. Halaxe da. Eta pixka bat geroago esan bezala Realaren kasua errepasatuko dugu. Baina Mhm, Kopa irabazi duen beste euskal talde bat falta zaigu, aipatzea, beste historiko bat. Eta kasu honetan nola ez, Getxoko Arenas taldea da. Zehazki 1919 urtean irabazi zuen finala, Bartzelonaren aurka. 2-2 amaitu zen partida, baina ondoren luzapenean, eta prorrogan 5-2 nagusitu zen mhm. Getxoko taldea, baina beste 3 final ere jokatu zituen, naiz eta hiruak galdu egin zituen. Zoritxarrez, 1917an Real Madrilen aurka galdu zuen, 1925ean Bartzelonaren aurka galdu zuen, eta 1927an, derbi bat izan genuen, eta Irungo Real Unionen aurka galdu zuten. Baina hemen, aipatzearren, badu zerbait oso berezia, 1927ko final honek, bueno, Getxoko Arenasen webguneak dioenez, Espainiar estatuan irratian erretransmitutako lehen ikuskizun edota emankizun, kirol emankizuna izan zen. Lehen aldiz irratian Kopako final bat entzuteko aukera izan zuten zaleek, naiz eta, esan bezala, Real Union atera zen garaie eta Getxoko Arenasek galdu egin zuen. Bat eta huts, prorrogan, zehazki. Bai, Zaragozan jokatutako partida, ezta? Hori da. Hori Mm. da, eta bai, Getxoko Arenas ere ligako talde fundatzaile bat, eta bai, kopako finaletan, hori, 2020 hamarkadan ukizuen protagonismoa, eta bai, ala izan zen, bat eta huts esan duzu, okerrez banago? Hori da, huts eta huts Hori amaitu da, zen, eta ondoren hori da, luzapenean luzapenean, hori da. bat eta huts. Eta, bai, hori da. Eta bai, hori izan, Getxoko Arenasak ere baditu lehenengo mailan urteak, eta kopan historia handiak egindakoak gaur egun pentsa litzake. Auskalo, gero, agin datorren urtean final horrekoetan ikusiko ditugu, baina baina egia esan gara jarraitan Getxoko Arenas ere kopan zer esan eman zuen taldea, Real Unionekin batera, adibidez ez, Mhm. pixkat pareko bi talde esan daitezke, gaur egun bigarren federazioan,
eta duela egun urte, ba, kopa irabazteagatik borrokan. Bai, hori da. Hurrengo urtean, bueno, Real Union igo denez, ba, lehen federazioan izango ditu bi taldeak. Baina hemen soropilean azaldu genuen, Jose Mari, Mariano Hermosok egindako Euskal Selekzioaren Bai, lehen bai, bira bai. horretan, ba, bueno, mila bederatziehun eta hogeiko hamarka horretan, Euskal taldeek ikaragarrizko indarra zutela, eta hemen ere ikusten dugu, ez, palmaresa pixka bat errepasatuz, erre kopako garaiak errepasatuz, jode, behin eta berriz azaltzen dira euskal taldeak, finaletan, batzuetan, ba, bueno, porrotekin, beste batzuetan final horiek irabazten, baina argi dagoena da euskal futbolak, bereziki Gipuzkoako eta Bizkaiako futbolak, 20. Mende hasieran ikaragarrizko indarra zuela, eta hori ere, ba, palmaresean argi geratzen da. Noski hemen, finalera iritsi eta irabazi ez duten beste bi euskal talde ere aipatu behar ditugu, alde Bai. batetik Alabez, final bakarra jokatuta, baina Bartzelonan aurka, orain ez gogoratzen zehazki, 3-1 izan zen, Bai, hiru bai, eta bat esango nuke, 3-1, Teo Hernandezek egin zuen golarekin. hori da, eta Osasunaren kasuan, bi aldiz iritsi da final batera, Bai, 2004-2005 urtean, 2-1 galdu zuen Betisen aurka, prorrogan, bai, pena izan hala da. zen, hau ere Vicente Calderonen, Madrilen, Bai, eta duela gutxi, ba, 2022-2023 denboraldian, 2-1 galdu zuen Real Madrilen aurka La Cartujan, ez? Azken urteetan finalak jokatzen diren estadio horretan. bai, Betisen kontrako partida hori gaztea gogoratzen dut, baina bai gogoratzen duela batez ere azkenekoa, Real Madriden kontra jokatu zuena, eta bueno, partia berrintzea lortu zuen, gogoratzen dut Lucas Torroren golarekin, baina azkenean Madrilek ba, sekulako taldea zuen, eta horra saldu zen ba, Rodrigo Goes, segun hortan, bi gol sartuz, Mm, eta garaipena eman zion Real Madridi. Eta Alavesek egin zuena, 2006-2007 moraldian ere, bueno, Alaves hori ba, oso jokari honez beteta zegoen, Mateo Hernández, Marcos Llorente horreko jokariak utzita zituen, baina, bueno, gara hortan, ba, Messi izeneko jokari bat zegoen, Barsan, Neymar ere, Iniesta, bai, Busquets, ez ziren txarrak jokalari hauek. eta, bueno, Alavesek ba, desente egin zuen, 3-1, partia berrintzea lortu zuen, Messik sartu eta bere lateok, faltaz okerraz banago, baina gero azkenan Neymarrek eta Paco Alcázarrek egindako golekin, ba, Alavesek Barsak garaipen eman zuen, beste kopa bat Barça bai da, kopa gehien dituen taldea, Espainiako liga. Paco, Paco Alcácer, hau ere bizirik alaik sekzioan sartzeko moduko jokalaria, naiz eta ez den inoiz pasa euskal talde batetik, ezta? Ez, gaur egun okerrez banago Arabian dago, edo Katarren edo hoietako herrialde batean, ez dakit zehazkinun, uste, Ez ez, dakit barkatu, futbola utzi zuen, ala ez. Arabiar Emirerri partuetan zegoen lehen urtean, aurten ez dakit. Egia esan, ja, ba, gaztea da, ze 32 urte besterik ez dazka, Bai, bai, baina, transfermarketen arabera futbola utzi du, dagoeneko. ostra, ba, Hogeita maia, hamabi urterekin erretiratua, torrenten jaiotako aurrelari puska. Ez, baina egia esan urte oso onak izan zituen, bai, niri baina Valentzian asko gustatzen zitzaidan, eta egia esan jokari ona zen, baina, bueno, gero, ba, bueno, bakizu, aukerak eta eskaxak, ez dakit zure representantearen gauzak, bereak, buruak, bakizu, futbolean oso ibili da gora beratxo gitza du jendeak, eta ba, Paco Alcázarrena, ba, uste baino okerragoa izan da azkenean. bai, bai, bai. Bueno, Euskal Taldeek erre kopan izan duten historia errepasatzeko, pare bat galdera egin nahiko nizkizuzek, Jose Mari, Bai, kuiz antzeko bat, ea asmatzen dituzun. Lehena nahiko zaila da, baina erre kopako historia osoan galdetu nahi dizut, ea asmatzen duzun, zein izan den gutxienez euskal talde bat finalean izan den urte kopururik handiena. Hau da, demagun aurten Reala iritsi da, datorren urtean esaterako Osasuna iristen dela, ba hor, bai, dagoeneko 2 urte jarraian izango lirateke ez. Zein da, bai. o zenbat urtez jarraian izan ditugu gutxienez euskal talde bat, gutxienez izan da erregobako finalean jarraian. Zenbat urte, jo, ba, egia esan azken aldian dexente egon dira, baina, enizuke nuke asmatuko. Bost esango dizut. Ba, nahiko motz geratu zara, Motz. Jose Mari, guztira 13 urtez jarraian egon zen Ostra. euskal talde bat, 1913 eta
1925 urteen artean, horrepatu dugu. Mariano, enpresari handia, Bai, etzen berak inozoa, bazekien. berak gauza asko zekizkien, eta bai, 13 urtez jarraian, negozu errepasatuko ditu taldeak. Mila Bai, bederatziehun eta hamairu urtean eh, bi final izan ziren, alde batetik Racing de Irun taldeak Athletic Kluben aurka izandako finala, hor Racing de Irun atera zen garaie, eta bestetik Bartzelonak eta Realak jokatutako finala. Ondoren, mila mhm. bederatziehun eta hamalauean Athletic Futbol Club Espainia, Irunen jokatua, mila Alde bederatziehun eta puska, Futbol Club hamabostean, España. bai, ez dakit espainolen aurrekaria zen, edota Baliteke, bai, ez dakit. mila bederatziehun eta bost urtean sortua eta mila bederatziehun eta hogeita hamabian desagertua. Baina, bueno, hortxe final batera iritsi zen. Ondoren, 15 urtean Athletic Club Espainol, bost eta huts nagusitu ziren lehoiak. Mila bederatziehun eta hamaseian Athletic iritsi zen, kasu honetan ere garaipena, lau eta huts. Hamazazpian Arenas de Getxo iritsi zen, Real Madriden aurka porrota. Mila bederatziehun Mhm. eta hemezortzian Real Unionek bi eta gutxin garaitu zuen Real Madrid. Hemeretzian Arenas de Getxoren garaipena, bost eta bi Barcelonaren aurka. Mila bederatziehun eta hogeian Bartzelonak irabazi zion Atletiki, bi eta huts. Hogeita batean Atletikek lau eta bat irabazi zion Atletico Madridi. Hogeita bian Real Unionen porrota bost eta bat. Hau da aipatu genuen Erre Kopako finalura. Mariano bertan zen, Ah, ikaragarrizko bai. ikamika egon zen finalura, eta, bueno, ez dakit honen zein zen jokalari famatu hura, atezaina zena eta oso ona, Of, bai, ez baina hor gogoratzen, bai, ikaragarrizko bai. ikamika izan zuten, baina, bueno, bost eta bat amaitu zen. Ondoren, hogeita hiruan Atletikek bat eta huts irabazi zuen Europaren aurka. Bueno, aste Beste honetan klasiko, bertan Europaren partida batean izan ginen, soropilan, bai, eta bai, bai, bai. hogeita lauean Real Unionen garaipena, Real Madriden aurka, eta orain bai bukatzeko, mila bederatziehun eta hogeita bostean, Barcelona bi, Getxoko Arenas huts, baina esan bezala, 13 urtez jarraian, gutxienez, Euskal talde bat izan genuen Erre Kopako finalean. Ba, mira, gero, nik azkenik eta gogoratzen ditun, mila da hamazazpian adibidez, ba, enegoen jaiota, beraz, Ez, gutxi ezin faltatzen dit, zaitu, baina, bai, bueno, hortxe. baina horren beraz, nekien, inbeste, bai, egia, gero pixkat pentsatzen jarrita, izan zitekela ez, Atleti, Reala, Arenas, Reunión, talde Euskaldun asko ibiltzen zirela beti finalen inguruan, baina, bueno, ba, mira, ondo urte asko, eta, bueno, ea errekorra. Puskatu daiteken, zaila ikusten du, baina, bueno, Bai, zergatik ez. zai izango da, baina bigarren galdera ere honekin lotuta dago, galdera hau edo erantzuna lortzea eta aurkitzea erresagoa da, baina ea asmatzen duzun, Errekopa sortu zenetik, hamarkada guztietan izan da gutxienez Euskal talde bat finalean, hamarkada Mhm. batean izan ezik. Ze Ostra. hamarkadatan etzen Euskal talde bat finalera iritsi. Hau pixka bat erresagoa dela esango nuke, baina, Fuah. bueno, hain erresa ere ez da. Ba, egia esan, Ez du zertan garaipena lortu, baina gutxienez, hamarkada guztietan, talde bat iritsi da, Euskal talde bat iritsi da finalera, hamarkada batean izan ezik, hamarkada batean kamutx ibili ginen. ba, nik uste, aspaldian beti biltzen zirela taldeak, euskal taldeak. Mira, kaso esango dizut, ze Realak 87an irabazi zuen, o Reala eta Atletiken hamarkada, urrezko hamarkada izan zen, baina egia da Atletikek azken aldian final asko galdu zituela, eta azkeneko irabazi zuen arte, egisaten da 80 pikotik ez zuela koparek irabazi, beraz, ez dakit, 80 hamarkada esango dizut, nahiz eta Reala eta Atleti hor Europan ibiltzen ziren, baina kopan ez dakit zer ziren, ez da 80 esango dizut, baina asko, oso seguru ez, baina ez dakit. Ba, 90 hamarkada esan didazu, eta gauza askoak dizkizuzuk, Jose Mari? Asmatu duzu, bai, bai. Esan duzun bezala, Ostra, 90 hamarkada horretan azken Euskal taldea Reala izan zen, finalean, 87, 88 urtean, eta 2004, 2005 urteko Betis eta Osasun. Osasunaren arteko final ura iritsi arte, ba urte guzti hauetan, ez zen Euskal talderik iritsi finalera. Mira, Reala esango nuke, 80 markadan talde hona izan zera, baina, bueno, kopan, mira, ez zuen finalek lortu,
Eta, bueno, atleti ere beti horri bizili izan da, baina bera, hori, enekien, esken neukan, inungo horretzapenik, 80 markadan zer egin zuen kopan euskal taldearen batek, eta, mira, hortxe, datua, egia esan, bueno, datu esanguratsua, baina, bueno, gero berriro etorri dira garaionak, koparen dagokionez behintzat, eta hoxe, bueno, zutan jaio ginen 80 markadan, hori kopa bat irabazte baino garrantzitsuagoa dela. Bai, baina, bueno, lehorte galanta izan zuten euskal taldeek, errekopari dagokionez. Bai, Eta egia esango nuke, esan. gainontzeko tituluei dagokionez ere, 80 marka horretan, euskal taldeek ez zutela ezer irabazi, okerrez banago. Ez garelako bereziki garaileak izan Europako txapelketetan, beraz, Ez, 80 hamarkada hori gu jaio ginen, baina lehorte hamarkada izan zen. bueno, ba, errepasoa pixka eta amaituta, pixkat gehiago zentratuko gera realean, edo larun batean jokatuko duen partida horretan, realak. Mhm. Hori da. Bueno, ni realaren azken bi finalak pixka bat errepasatzen, bi finalak ez, azken biak irabazi dituen biak, zer realak 87an irabazi zion Atletico Madridi, baina urrengo urtean, jakingo duzun bezala, Bernaboen galdu egin zuen Bartzelonaren kontra. Eta, gero, 2008an Mhm. irabazi zion Atletiki. Eta, bueno, ez kuriosia txiki bat bezala ez dakitzuk badakizun. Reala eta Atletico Madriden final hori 87an jokatu zena baino lehenago, zer egon zen Romareda futbol zelaian, ez dakit badakizun. Ez, egia esan, ez dakit Ba, zertaz ari zaren. oso arratsalde beroa izan zen, Zaragozan, eta finala baino lehenago, gaur egun pentsa ezina da, finala baino lehenago zelai berean, 21 urte azpiko Espainiako selekzioak eta Jugoslaviako selekzioak lagunarteko bat jokatu zuten, arratsalde horretan. Arratsalde horretan bertan, eh? Bai, bertan, zelai berdina, finala baino lehenago bat, ez dakit, pixka, pelotan egiten den bezala, partidu, Kantxa probatzeko. hori, partidu estelarra lehenagotik, lehenago bigarren mailako partidu bat. Eta bueno, hor kuriosia bezala, Jugoslavia bat eta gutxi galtzen ari zen, banakoa sortu zuen, eta errepende zelaiaren alde bat, gola ospatzen, Jugoslavia oiuka, noski, realzaleak ziren, eta partidaren bukaeran, Jugoslaviako taldea ere, bueno, errealeko zaletu, eskertzera joan zen beraien animoak edan, oso ondo jakin gabe, zein zen jende hori, beraiek animatzen zituen jende hori, baina hortxe, ez dago anekdota, gero ere, bueno, niri aitak eta osabak eta kontatuta, bueno, sartu ziren, bakizu, Espainiako polizia, gero sartu zen hor realaren zaleko inguruan, bueno, ohikoak dituzten txorakeriak egitera, bakizu, polizia nola ibiltzen den horrelako gauzekin, baina, bueno, hortxe, anekdota, Jugoslavia eta Espainiako 21 urte azpiko selekzio jokatzutela, eta realeko zalegoa Jugoslavia animatzen ibilizela partidon zer, eta gola ospatu ere, erki ospatu zuten. Enekien, egia esan historia bikaina, enekien horrelakorik gertatu zela Zaragozako zelai hartan. Gaur egun ere Espainiako Federazioak nola funtzionatzen duen jakinda enuke baztertuko ez. Larun bateko finalaren aurretik Espainiaren partiduren bat hor txertatzea. Kasu honetan Jugoslaviaren aurka jokatzea zaila izango da. Ez dakit zergatik, baina zaila izango da. Baina ez dakit, Kroaziaren aurka edo eta partidaren bat, akaso Espainiaren partidaren bat txertatuko digute. Baina ez, kasu honetan espero du finalaren aurretik zelaia edo eta soropila behar bezala egotea, ondo zaintzea. Ez dakit nola egongo den, egia esan. Kartugako soropila ez da bereziki soropil fina izaten. Askotan hor ere 80ko hamarkadan bezala lehorteak eta nahi dira. Eta ez dakit nola geratuko den zelaia, baina ziur aski azkeneko asteetan asko zainduko zuten zelaia. Eta, bueno, Xabi Hernandezek edo eta Flikek egin ohi duten moduan ez da aitzakia izango soropila. Bai, aurten gainera beti zen zelaia obretan dago, beraz beti eman diote kartuja erabiltzeko behimen aurten, eta bueno, orduan pentsatzen dut normalian baino gehi zainduagoa egongo dela, eta arazorik ez dela egongo partida hori jokatzeko. Eta bueno, azken 87ko koparekin bukatzeko, adibidez, nik ez dakit gogoratzen duzun regalaren 11koa egun hortan, imaginatzen dute zerela gai esango 11ko guztia esateko. Hamaikakoa, hiru jokalari ere esan nuke genituzkela asmatuko, egia esan.
Kostata, Jon Benjamin Toxaken Reala ezan, eta bueno, amaikako onako izan zen, Luis Arconada, Javier Sagarrazazu, Gorriz, Gajate, Dadie, Luis López Recarte, Juan Larrañaga, Jesús Mari Zamora, Roberto López Ufarte, Jose Mari Bakero eta Txiki Begiristain. López Ufartek sartu zuen 9. minutuan gola, Da Silvak berdindu zuen, 24ean, 35ean Txikik sartu zuen, 74ean Rubiok berdinketa, eta penaltietan, denudak egun bezala Realak irabazi egin zuen, Bakero, Mujika, Txiki Begiristain eta Juan Larrañagaren golarekin, lautik lau sartu zituen Realak, Atletico Madridek bi utxe egin zituen, lautikan. Nik pentsatzen nuen Kike Setien, zela, 86 zelaia, 86 minutuan sartu zen zelaira, egun hortan, Peio Euralde, Euskaldunagatik, por cierto, Peio Euralde Realeko jokari oia, eta gero Atletico Madrid ebilita gero Atletikera joan zela. Bai. Baina, baina ni nahi ustez ni nintzela okerrengoena, ze Kike Ramosek faietu zuen azken penaltia. Kike Setien jokatzen ari zen, baina penaltia jaurti zuena Kike Ramos izan zen, eta bera izan zen penaltia faietu zuena, eta penalti horren utxegitearekin, Arkonaren geldiketarekin izan zen Reala kopako garaie, azken aldiz 20. mendean, 1987an. Okerrez banago, Jose Mari, 86, 87 urte horretan bai, Reala garaia izan zen, baina 87, 88 urtean, Txiki Begiristain eta Jose Mari Bakerok ere jokatu zuten finala ez, Realaren kamisetarekin, baina... Eta Luis López Rekartek Eta ere, Luis hirurak, bai. baina jendeak zioen dagoeneko Bartzelonarekin tratua egina zegoela, ez? Eta hiruek finala, bueno, hala nola jokatu zutela. Bai, hori kontatzen dute, bez, Real zale veteranoenek, ez? Ja, egina zekatela Bartzelonarekin datorren urterako. Egia da, nik uste ez, hirurak gero jontzirelako Bartzelonara, eta bueno, egia da, final hori, pixka bat ez, eskufrenoa botata jokatu zutela, eta Bartzelona, atera zen garaie, egun hortan, Bernabeun. Bai, bueno, ondoren Realak 2019-2020 urtean ere finala jokatu zuen, Euskal Derbia, final nahiko arraroa izan zen, ez? Badakigu 2008 urtean izurritea izan genuela, eta berez, bueno, urtebete lehenago jokatu bertzen final hau, urtebete berandu jokatu zela, 2021 urtean, La Cartujan eta ikuslerik gabe. Ez dakit nola bizi zenuen zuk etxetik, hau, imaginatzen dut etxetik bizi izan zenuela, ez dakit Kartujan izango zinen akaso aperri gaien alboan, baina esan nuke etxetik ikusi zenuela. Bueno, gaur egun esatea zer egin nuen ondo eta zer gaizkik imaginatzen duten, hau ez ditela zigorrik egarriko, beraz, bueno, onartu behar dut kuadriako egin batera ikusi nuela, txoko batean sartuta, baina beraz gutxi gora ospatu genuen, naiz eta ezin ginen inora atera, baina bai. Urduri, eta gero partidua beranduago ikusita begia esan futbol partio nahiko eskaxa izan zen, momentuan etzera konsiente horretaz urduri zaudelako zure taldea final batean ikustearekin eta bueno, oso pozik gogoratzen dut egun hori, eta pena garaia, pandemia eta guzti hori, baina ondo, alditzen genuen moduan ospatu genuen, eta egun politia izan zen egia esan. Bai, halaxe, nik ere kasu honetan etxean bizi izan nuen, nire aitarekin. Gogoratzen dut, bueno, oso momentu polita izan zela, baina bai, urte batzuk pasa ondoren, egia da, ditudan oroitzapenak pixka bat arraro xamarrak direla, ez? Momentu bat zela, txapelketa bat irabaztea hainbeste urteren ondoren, baina ezin ospatu izana hor lagunekin eta kalean eta egin nahiko genukeen bezala, bueno, pixka bat arraro izan zen, baina esan bezala, ikaragarrizko postasuna izan zen, naiz eta, bueno, Atletikek ere okerrez banago, ondoren 2021 urteko denboraldiko Kopa ere La Cartujan jokatu zuen Bartzelonaren aurka, hau ere ikuslerik gabe, ez, okerrez banago. Bai, aprilak 3 izan zen Realaren kontrakoa, eta hortik bi astera izan zen Bartzelonaren kontrakoa, eta bietan porrota, bietan ikusle gabe, egia da 2-3 hilabete lehenago, Kopa ere jokatu zela ikuslerik gabe, finala irabaztea lortu zuen Atletikek, ikusle gabe, Kartujan bertan, beraz, 3 hilabetetan, 3 partio jokatu zuten Kartujan Atletikek, Realak galdu egin zuen penaltitan Bartzelonaren kontra,
Finalekoa, eta bueno, bai, hiru final jokatu zituen Atletikek oso denbora gutxian kartu joan, hirurek galdu, eta kopako biak, baina gero egia da, hortikan urte gutxira, duela bi urte, Mallorcari irabaztea lortu zuen, eta urte asko, eta gero arantza hori kentzea lortu zuela. Mhm. Realak jokatu zuen final hartatik, azken final hartatik. Bueno, jokalari dexente mantendu dira gaur egungo taldean, ez? Egia da oinarria pixka bat aldatzen joan dela, jokalari berriak iritsi dira, jokalari garrantzitsu asko ere azken urteetan joan dira, Realetik, baina, bueno, azken partida horretan hamaikakoan izan ziren, esango nuke, lau bat jokalari egongo direla, ez? Sevillan ziur Hmm. aski larun bat honetan. ATP-an, ez dakit nik nor izango den, nik esango nuke Marrero izango dela atezaina, baina hor lehen zalantza. Bai, nik zalantza, ze aurrekoan ligan Ramiro jokatu zuen, Marrero ere ez zion eman, ez, pixka bat ensaio general hori edo hori, baina ikusi beharko da, eta zalantza handienetako bat hor dator. Ikusi beharko da gero ere atzekaldean, bueno, baja desian ditu, baina Aramburu, Sergio Gomez, Txaleta Txarr eta Jon Martin ikuste ez direla, eztabaida gutxi dagoela, atzeko Bai. lerroarekin. Mhm. Mm, Gero gorrotxa pentsatzen dut, deialdian egongo dela, baina jokatzeko moduan ez dakite ibiliko den, zalantza askorekin ibili da azkenetan, lesioak eta, beraz, mi imaginatzen dut Turrientes eta Soler bai edo bai ibiliko direla maikakoan. Mhm. Gero Zalantza Brais, Susic, Pablo Marin zein sartu daiteken, nik pentsatu dut azken asteetan Barrenek postua irabazi duela, Guedes eta Oyarzabal ere ziur jokatzen ibiliko dira, beraz, bueno, nire postua, ez dakit zein izango litzateken, esango nuke Turrientes, esango nuke Soler, Brais esango dizut nik, eta Brais, gero Barren, nik Brais esango dizut, eta Barrenek Guedes eta Oyarzabal. bai, esango nuke nire ados nago zurekin, Hor, Mm. hamaikakoan ziurraski benetako zalantza bakarra dagoela, ez? Hor, zelai erdian hiru jokalari izango direla, eta Soler eta Turrientes bai ala bai, hamaikakoan ikusiko ditugula, bai ala bai esaten dut, baina ondoren erabakia mataratzorenera izango da, eta edozer gertatu daiteke, baina nik ere zalantza hortut, Brais, Susic, Pablo Marin norri izan daitekeen, badakigu finala dela eta hasieratik lan asko egin beharko duela Realak partida eta txapelketa etxera eramateko. Pablo Marin oso langile fina da, Brais Mendez, bueno, beste perfil bat da, beste jokalari mota bat, eta Lukas Susic ere guztiz desberdina da. Beraz, hor dut zalantza handiena, aurrean Take Kubok azken partidan minutu batzuk izan zituen, baina hainbeste hilabete geldirik egon ostean, justu xamar iritsiko da finalera, naiz eta Atletico Madrilen Mhm. ere zenbait jokalari garrantzitsu, min harturik egon dira azken hilabetetan, Pablo Barrios eta Oblak aipatzearren, biak jokalari garrantzitsuak, ATP-an Juan Muso oso fin ibili da azken partidetan, beraz hor, atezain hona dugu Bai. Atletico Madrilek, baina Pablo Barrios jokalari oso garrantzitsua da Atletico Madrilentzat, iritsiko da, ez Mhm. dakit nola iritsiko den, baina, bueno, hor ere Atletico Madridek zalantza batzuk izango ditu, baina nahiko hazita iritsiko dira ziur aski, Txapeldunen Ligan atzo bat eta bi galdu zuten, baina Bartzelonan huts eta bi irabazteko gai izan zirenez, finala erdietan izango dira, baina agian pixka bat nekatuta iritsiko dira, ez? Atzo ere esfortzu handia egin behar izan duten Bartzelonaren aurka, baina badakigu fisikoki ere Atletico Madrilek jokalari oso finak dituela, niri beldur gehien horrek ematen dit, Atletico Madrileri daukionez, Marco Llorente bezalako jokalariak, Juliano Simeone, behin eta berriz atzetik aurrera egizten diren jokalariak dira, askotan nekaezinak direla ematen du, fisiko galanta dute, baina Real aukera askorekin ikusten dut, favoritoa esango nuke ez dakit garbi, baina Atletico Madrilera, baina ni esperantza handiekin noa, Kartujara, Sevillara, eta behin partida hasita ikusiko dugu nola doan gauza, baina esango nuke realtzalei animoa eta motivazioa ez zaigula faltako, eta zelaian ere jokalariek hori nabarituko dutela, Jose Mari. Bai, Reala eta Realzaleak oso ilusio handiarekin goaz, Sevillara, Atletico Madrid, bueno, oso talde, bueno, onenerako eta txarrenerako gai da.
hori liga urtarrian bota zuen, baina Europan lagunen artean sartu da, zuk esan duzuna Barrio ez da jokatzeko moduan ibiliko imaginatzen dut, Jimenez ere ez, Jantxo ere ez, Black, baina Black kopa ez du jokatu, beraz espero zen, baina bueno, gero baditu ere jokariak, ez esan zuen Llorente, Julián, Griezmann, Sorlotek realezik atera denetik Bai. reali golak eta golak besterik ez dizkiela egin. Ba, berez, bueno, aurrekontu aldetik eta kalidadetik eta talde favoritua da, baina, bueno, niko ere final horrekotan zegoenetik, ba, realari tokatu zitzaioken, ba, areri hoberena dela final baterako, eta, bueno, zergatik ez ilusio guztiarekin, realak baditu argumentuak aurre egiteko Atletico Madrid, badu taldea, Matarazzorekin beste talde bada, eta finalak jokatu egin behar dira. Eta beraz, esperantza guztiarekin, arrotasunez eta arrokeriari gabe, Hori da, bai, bai. ez? Eta eta ikusi beharko dugu larun batean ze pasatzen den, baina egun handia espero da Sevillako kaleetan, eta festa bat izan da dia, eta ea, Kopa Euskal Herrera ekartzerik badagoen, eta besteak beste batez ere, arlengoan iraultzak kanoetan eskaini zuen bezala, Aitor Zabaletagatik, ezta? Mhm. Halaxe da, bai, bai. Nik finaleko gako bat aipatzearren, esango nuke eta lehentxeago ere aipatu izan dugu, ba, 90. hamarkadan lehorte bat izan genuela, Euskal taldei daukienez erre kopako finaletan, eta Realak ere lehortze handi bat izan du atzekaldea utxean mantentzearekin. Egia da, final erdietan Atletiken aurka oso fin ibili zela, erre kopan, eta bai San Mamesen eta bai Janoetan defentsiboki ondo ikusi nuela taldea, egia da Atletik ez zela ere bereziki fin ibili, baina ligan ikaragarri kostatzen ari zaio Matarazzoren taldeari atea utxean mantentzea, finalak oro har, bueno, inork ez du galdu nahi eta hasieratik nolabait errespetu puntu hori edo eta beldur puntu hori ere izan ohi da finaletan, eta askotan finalak ba, nahiko itxusiak izan ohi dira, hori ere aipatu behar da, txapeldunen ligan ere Hmm. final nahiko kaskarrak ikusi ohi ditugu, baina, bueno, hor dago nahi ustez gakoa, atzeko lerroan eta talde guztiak nola ez defentsiboki talde, bueno, lan sendo bat egitea, eta handik aurrera bai kontraerasoan eta bai Realak ziur izango dituen aukerekin hor asmatzea, eta esan duzu moduan, ea Euskal Herrira kopa ekarri ezakegun, azken kopa hori etxetik ikusi behar izan genuen, zure kasuan lagunekin Afganistango kobazulo batean, baina ea honetan, Ez ezala poliziak entzuna. ea honetan, Sevillan bertan, finala amaitu eta denok batera ospatzeko aukera dugun, oso polita izango litzatakelako. Eta hala balitz, edo eta kontrakoa gertatzen bada ere, datorren saioan, aipatu beharko dugu. Beraz, espero dugu, zorte pixkaterekin Reala txapeldun irtetea, final honetan, eta datorren astean, datorren saioan, hori aipatzea ikaragarri gustatuko litzaiguke, baina ikusiko dugu ea zer gertatzen den, Sevillara joango gara, gozatu, eta batez ere sin nahiatik edo eta horrelandatik datozen realtzale horiei ere bidaia ona opa diegu eta ea Sevillan elkartzen garen. Bai, hori da, Josu, partia horretikan beroa espero da, giro ona, hartuko ditugu terrago batzuk batera, egia esan, Bai, zerbezatxo bat, kalimotxoren bat, Sevillan oso famatu da errebujitoa, baina nik egia esan bara dizut, ez dakitela zer daraman, baina bueno, baten bat probatuko dugu. ni ere naiz oso aditua, zer den zehazki rebujitoa, baina, bueno, zorionez edo eta zoritxarrez guk ezin dugu jokatu, larun batean, ezingo du zelaira irten, beraz, bueno, esango nuke kasu honetan badugula aukera errebujitoren bat erateko, eta, bueno, probatuko dugu, zergatik ez. Gehiegi ez, noski, finala izanik Bai. komeni da, bueno, behar bezala ikustea eta gozatzea, Bai, partiduan konsiente izatea, hori da, partiduaz, ez? garrantzitsua da, ez dela hemendik 30 urtera gure ilobei eta bilobei finalaren inguruan hitz egitea oroitzapenik ez izatea gogorra litzateke, baina esan bezala, pare bat probatuko ditugu, txintxo ibiliko gara, eta gozatzeko, bueno, intentzio horrekin goaz. Beraz, Jose Mari, beti bezala plazer handi bat izan da, eta Sevillan elkartuko gara, txintxo ibili Kanariar uhartetan, ez duzatu gehiegi, eta adi ibili erlojuarekin ere. Bai, hegazkinik ez dudan galtzen,
eta larun batean ikusiko gara. Sartu maletan ikurriñak, sartu maletan realeko elastikoak, kaltzontzioak ere, garrantzitsua, Bai, eta bai. eta bat desiatzen. Euskal talde batek berriro ere garaikur bat lortu dezan, egun politea izan da ia larun batekoa, eta horrengo astean etorriko gara. Espero dugu, albiste honekin. Horixe da, beti zela, plazer handi bat izan da, Jose Mari, gaurkoan ere, gaizki esanak barkatu, ongi esanak gogoan hartu, eta urren arte, ongi izan. Hori da, agur Josu. Aio, aio. Baloiaren atzetik doaz hogeita bi jokaldi bikainak da hamaika bai Zupolaren